Egunon, lagunak. Oraintxe egonaz pentsatzen, zenbat denbora zuen marrazki politak ikusi barik. Pasatu dira pila bat egun, hilabeteak pasatu dira. Eta nire proposamena da, zuek marrazki bat egitea, bai? Erabilian duzue tenpera. Eta tenpera pintzelarekin, edo esponjatxoekin, edo txamarrekin, zuek nahi duzuen marrazkia egin. Edo erabili aldozue errotulkiak erabili aldozuez, bai? Zueri gustatzen jatzuen marrazki polita egiteko. Edo erabili aldozuez argi sariak, bai? Marrazkia egiteko. Zuen izena jarri, eta gero esan amari edo aitari argazki bat ateratzeko eta bidaltzeko niri. Ze benetan dekot gogo handia, zuen marrazki superpolitak ikusteko. Ze aspaldi ez dotez ikusi. Animatu eta bidali marrazkitxoak, bale? Agur, eskerrik asko!